Hiru egiaztatzaileak taxian sasoiz heldu dira Auzitegi Nazionalera, itxura batean lasai. Epailearen aurrean lehena deklaratzen, Ram Manikalingan bozeramailea izan da. Ordubetez egonda Ismael Morenoren galderei erantzuten. Ondoren, Ronnie Casrils hegoafrikarraren txanda heldu da, eta hirugarrena Chris McCabe izan da. Ordu bita erdiz egon dira Auzitegi Nazionalean. Irteeran ohar bat irakurri dute ingelesez. We are here today because we want to be transparent. Gardenak izan nahi dutelako joan direla Auzitegira esan dute, gogoratu dute, esperientzia handiko profesionalak direla, eta berretsi, Bilbon esandakoa, aukera paregabea dela oraingoa bakea lortzeko. We are professionals with experience and believe we have a genuine opportunity now. Eta eurak horretarako laguntzen ari direla. Euskal Herrian babesa aurkitu dutela gaineratu dute, eta Espainiaren gandik ere horixe behar dela. Barruan esandakoaren inguruan ez dute aipurik egin. Epaileen galderen artean, bideoan agertzen diren etakideen izenak eta non batu ziren beraiekin. Nazioarteko egiaztatzaileen taldeko beste hiru kideak, Araceli Santana, Flur Rambesbergen eta Satis Nambiar, datozen egunetan joango dira Auzitegi Nazionalera. Gaur egon diren hiru egiaztatzaileak iritsi diren modura alde egin dute Auzitegi Nazionaletik, taxian.